non esan diguten ez daukagula bakarrik 8 minutu, ez da, nahiko labur, orduan guk, libidekoak badakizue garela oso ikastetxe handi bat, daukaguna FP, Gasiergoa eta DBH, ez da, eta nik hitz egin modut orduan DBH-en, hau da, Arriaga, Sorero eta Nibeskanoko kampusetan egiten ari garena aurten lehenengo DBH. Esartzen ari gara proiektuen bidezko ikaskuntza, baina mailaz maila. Aurten hasi gara lehenengo DBH-en, hurrengo urtean izango da lehenengo DBH eta bigarrena, eta horrela lau urtetan egoteko metodologia hau ezarrita DBH-eko lau mailetan. Erakutsiko dudana da, 3 kampusetan, kampus eitzen diogu ubikazio bakoitzari, egiten ari garena aurten lehenengo DBH-en, edo konkretuki egin duguna lehenengo ebaraketan. Orduan, egiten ari garena da, asko laburtuz, gai bat hartuta, zaitu gara, iaia, edo alik eta ikasgai gehien sartzen proiektu horren barruan. Orduan ikuste dut, modurikoren hori azaltzeko, utziko dut orduan, denbora gutxi daukagunez nola llegatu garen inklusioietara eta diseinatzeko prozesua nolakoa izan den, genukan hortik azalduta, baina joan monaiz adibidera, zer ikuste dut horrela ulertuko dela hobeto. Orduan, planteatuko dugu lehenengo maila 3 proiektuekin, nondik gatoz, nortzuk gara eta nora goazen, eta nondik gatoz lehenengo proiektu horren gai nagusia izan da arkeologia. Ez da, edo arkeologia. Orduan, zer egin dugu? Horrela laburtuz, arkeologia dakizuen moduan, lehenengo mailan hobeto esan da, gizarten ikasten dena da aurre historia, ez da, hominizazio prozesua eta paleolitoa, neolitoa eta metalaroko ezaugarriak. Orduan, paradogikoki, ez da, hori ikasi behar da arkeologiaren bidez, garai horiek, ez da, baina metodo tradizionalean hori beti erakutsi diegu gauzak azaltzen eta liburutik irakurtzen, orduan problema bat sortzen zen, eta zen nola ulertu 3 garai horiek iturri idatziak erabili gabe, arkeologia erabiliz. Orduan, zen egin dugu. Plastika klasean, noski lehenago hitz egin da gizarte irakasleokin eta sortu du klasean jarrita taldeka, talde bakoitzak sortu behar zuen garai bakoitzeko tresnak. Hau da, guk esaten genion talde bati, zuek zarete paleolitokoak, zuek neolitokoak eta zuek metalarokoak. Orduan, hau izan behar da, hau da, neolitoaren taldean dagoen ikasle bat, egiten ari da egitai bat, orduan, nekazaritza, ez da, gurekin pixka teoria ikasi ondoren, nekazaritza tresnak, bakarrik paleolitoaren ezin da egon, orduan egin behar zituen harri landuarekin, eta hau da, 8 pieza neolitokoak. Beste talde batek, beste 8 pieza paleolitokoak zapazinenak, eta beste talde batek metalarokoak. Eta sartzen zituen, hau da, arkoi bat, ez da, ezurrezko arkoi bat, egiten nolako, esten da gaztelaniaz, una pasta de secado rápido. Oso erraz moldatzeko eta geratzen ziren oso. Eta orduan, gero, teknologian egiten zuten olako kutxa bat bihurtzen zena astarnategi mugikor bat, ez da, astarnategi portatil bat. Orduan, bete genuen hori lurrarekin, eta talde bakoitzak sartzen zituen, kolorea eman ondoren eta sartzen zituen pieza horiek bere astarnategian. Orduan, talde batek betetako astarnategia pasatzen zion kutxa hori hurrengo talde bati. Orduan, hurrengo talde hori bihurtzen zen arkeologo. Ze, industu behar zuen beste taldeak egindako astarnategia, ez den zuen, hemen ez dagoenez nekazaritza tresnarik, harria landu gabe dagoenez, agertzen diren pieza guztiak dienez arrantza egiteko eta aiza egiteko, eta ez dagoenez metalik, hau izan behar da paleolitoko astarnategia. Hori zen ja pixka bat, maitzatu. Ordan hori gero egiten zuten nolako aurkezpen bat, PowerPoint batekin edo beste tresna batekin, azaltzeko zergatik ailegatzen ziren konklusio horretan. Orduan, bakoitzak egiten zuen astarnategi bat, eta interpretatzen zuen beste talde batek egindako beste. Orduan, azken produktua edo deitzen dena ez da zen olako kobazulo bat, ez da? Orduan, plastikan ere
egin zituzten paleolitoko eta neolitoko laboratean ezaugarriak ikasi ondoren eta horako kobazulo bat, hau da Jesus Obreroko sarrera, justu sartu eta lehenengo olaketan bukatzean hau zegoen justu jarreta eta daude behan hiru aztarnategiak, ez da, paleolitoko, hemen ez da irakurtzen, paleolitoko bat, neolitoko bat, antelaroko bat, eta atzean jarritako orduan hor daude plastika, gizarte, teknologia eta. Gero adibidez, hau ere, egin zuten plastika dekoratzeko ikastetxea eta justu sarrerako eskaileretan, organizazioarekin lotuta eta. Gero adibidez, lengua klasean eta euskaran lantzen zutela elkarrizketa, ez da, registro bezala edo, orduan, egin beharrean, ikusi beharrean, teorikoki, kalkula zer den, ze parte daukan eta gonbidatu genituen benetako bi arkeologo profesionala. Orduan hor daudenak dira Itelbide enpresako bi arkeologo, eta ikasleek egindako galderak eta eraman zuten, haiek egin zuten durako 10 minutuko hitzalditxo bat, eta gero batez ere zen ikasleen galderak horren inguruan, eta gainera zenez, aztarnategia egin ondoren, euskaten horrela esan da, benetako galderak eta zelantzak, eta nola dakizue, orduan oso polita izan zen. Haude gauza gehiago, ez ikasleetan egindakoak eta, baina gero dena, aurten segaren egiten da, proiektua bukatu ondoren, tribunal bati aurkeztu, ez da, orduan hauek dira ikastetxeko ikasleak, baina ez ikasle hauen irakasleak, horrela esan da. Orduan, batez ere hemen baloratzen da, edukiak baino gehiago da, nola 10 urteko mutiletan eska horiek daukaten jarritasuna hitz egiteko orduan, aurkezteko, eta oso egun polita geratu zen. Eta gero, egin duguna beti aurreko biolaketan eta egingo duguna hirugarrenean da, behin ebaluazioa bukatuta, proiektua erakutsi gurasoei. Orduan, normalean noten boletinarekin batera egiten zaie gonbidapen bat, gonbidapen hori euskaran landu zuten, gonbidapenaren hizkuntza hori ere, eta gonbidatzen zaie gurasoi, etortzeko arratsalde batean, eta badaude haien seme alabak, haien galderak erantzuteko pres. Ez da egiten ere, ez dugu egin ere olako erakustaldi bat edo azalduko diezez etorri, eta gu batxandak egongo gara hemendik eta edozein galdera baldin badaukazu erantzungo dizuegu. Eta oso egun politak izan zen. Hau da Jesus Obreroko sarrera, eta hau da nire eskanokoa. Eta orduan, esan du ez dudan moduan, nukapazututa pizka bat zer prozesu nolakoa den jarraitzen ari garen prozesua, zein den planteamendua, etorkizunean, baina denbora gutxi daukagunez, orain egiten arena da orduan, ebaluatzen lehenengo mailako proiektu hauek, horren urteari begira, ze hobetu, ze kendu, batez ere denboralizazioa hobeto egiten, ez da, zer diseinatu genuen aurreko urteko ekainean, eta gero jartzen zara martxan, eta denbora galdatzen dira. Eta gero gaude ere, bigarren mailako proiektuak daude diseinatuta eta falta dira bi detaile, baina esaten ari da oso lan handia, eta baina oso lan polita, gainera ikusten ari gara ikasleen eta batez ere haien familien josten dugun moduan feedback hori oso positiboa dela eta etortzen dira oso gustora eta gogotxu eta horren urtean bi mailetan ikusiko dugu zen moduz gauza. Hori da, bale.